kaixo guztioi. Ama baten maitasuna, gangezen korronte garbia bezalakoa da, betierean eta baldintzarik gabe izurtzen dena. Oroimenaren pasabideetatik, gaur horrelako istorio bat dakarkizuegu. Non nia desagertzen den eta interesik gabeko maitasuna besterik ez den geratzen. Zatoz gurekin, gangezen ikuspegi sakratu hauekin batera, Rajesh Chandrani Madanlal Jain idazle ospetsuaren lumatik sortutako istorio hunkigarri bat kontatzen dizuedan bitartean. Nire ama. Nire ama, nola maite ninduen, eta nolako dedikazioarekin. 2019ko abenduaren 19. Ama oraindik mundu honetan gurekin zegoenean. Hobe litzateke hasieratik hastea. Azten nindoan heinean, haurtzaroko inozentziatik heldutasunera igaroz, gure etxea bizitzaz beteta aurkitu nuen. Familia handiaren erdian, nire amaren hurbiltasuna zen niretzat preziatuena. Bere goxotasuna zen nire indarrik handiena. Etxean beste anai arrebak ere bazeuden, eta amak denetaz arduratu behar zuen. Familiarekiko eta fedearekiko ardurak oreka miresgarriz uztartzen zituen. Oso denbora gutxi geratzen zitzaion beretzat. Handiagoa egin nintzenean, egia sakon batez konturatu nintzen. Beste edonor baino apalagoa eta lasaiagoa zen. Inoiz ez nuen haserre ikusi inorekin. Inoiz ez nuen gogaituta ikusi. Agian garai hartan, hori zen ama bakoitzaren berezko doatsua. Etxeko andre bikain baten eredua. Denbora igaro ahala, nire ulermena argiagoa egin zenean. Beste zenide batzuetan ikusi ez nuen ezaugarri bat nabaritu nuen harengan. Hura zen, bere baldintzarik gabeko bizimodua. Familiaren, auzokideen eta gizartearen baldintza guztiak onartzen zituen. Baina berak ez zuen inoiz baldintzarik jartzen besteentzat. Gaur egun, mundua ezagutu ondoren, ulertzen dut horrelako eskuzabaltasuna oso denez bitxia dela. Bere izatea besteen izatean guztiz urtzea ez da lan erraza. Eta ez une batez bakarrik, bizitza osoan baizik. Zantzurik gabe, pertsona guztiz berezia zen. Giza salbuespen bat, horrela esan badaiteke. Sinpletasun sendo honetan, batzuetan une zoriontsuak ikusten nituen. Batez ere, bere gurasoen etxera joaten zenean. Lalitpur da bere jaioterria. Aita eta anaia 8 urte zituela galdu zituen. Ondoren, amona eta ama osabaren familiarekin bizi izan ziren. Gure haurtzaroan, hara zenideak bizitatzera joaten ginenean. Ulertzen genuen nire amaren balore noble horiek nondik zetozen. Lalitpurren zegoenean, bere ahotsean, barne bake sentimendu bat agertzen zen. Gaur egun ere gure lehengu zuen familiak bizi dira bertan. Apalak dira, baina pentsamenduz oso nobleak. Beti errespetu sakonarekin tratatu zuten ama. Pozik nengoen bere nahi txikiak bertan betetzen zirela ikustean. Lalitpurreko kaleetan, benetan etxean bezala sentitzen zen. Nire amari buruzko oroitzapenetara itzultzen naiz berriro. Heziketa erlijiosoa jaso zuenez, amak itxaropen handiak zituen. Anai arrebok fedea ulertzea eta testuak ikastea espero zuen. Nire anai arrebek hori lortu zuten. Baina nire ikasteko interesa pixka bat txikiagoa zen garai hartan. Geroago, lanagatik etxetik urrun bizi izan nintzen askotan. Horrela, haurtzarotik praktika espiritualean nuen atzerapena. Itzal bat bezala geratu zen bizitza osoan zehar. Duela 5 urte, gure aita joan ondoren, ama ahultzen hasi zen. Azken 2 urteetan ohean dago bere gaixotasunagatik. Anaia txikiaren familiak maitasun izugarriz zaintzen du. Bere gorputzak orain ziurrenik 25 kilo inguru besterik ez ditu pisatzen. Baina egoera zail hauetan ere, bere arimaren indarra sendo dago. Orain egunean otordu bakarra egiten du. Bere arreta osoa askapen espiritualaren bidean jartzen du. Ahultasun fisikoa izan arren, mentalki harrigarriki argi dago. Inteligentzia bikaina du. Bizitzan ikasitako guztia gaur egun ere buruz gogoratzen du. Bere mundua gela txiki batera mugatzen da orain.
Baina bertan ere ez dago inolako kexurik bere aldetik. Gai mundutarrek zentzurik gabeak iruditzen zaizkio orain. Jakinduria handiko esaldi bat errepikatzen du askotan. Denon barkamena, barkamena denontzat. Molestatu izan dituenei barkamena eskatzen die. Eta erraz barkatzen dio mina eman dion edonori. Nire aizpak Iranek egia hau oso argi ikusi du. Egunero telefonoz testuak irakurtzen dizkio amari. Amak dena gogoratzen du, eta hala ere, hunkitutan entzuten du. Esan dudan bezala, espiritualki seme atzeratua naiz. Urrun bizi naizenez, ezin diot zuzenean bere ohe ondoan zerbitzatu. Duela 2 hilabete inguru, ideia polit bat etorri zitzaidan. Nik ere irakurriko banio, bere poza handituko litzatekeela. Harrezkero, jaiegun bakoitzean deitzen diot. Irrikaz itxaroten du eta oso pozik dago. Elkarrizketan zehar, testu desberdinak irakurtzeko eskatzen dit. Azken 2 asteetan nahi berezi bat du. Baktamar stotra nire ahotsaz entzun nahi du. Sanskritoa zuzen ahoskatzea erronka handia da niretzat. Berak dena buruz daki, akats bakarra egin gabe. Baina bere semearen ahotsez entzuteak bake infinitua ematen dio. Astean ordubetez hori egiteak. Norbaiti pentsarazi diezaioke. Zein gutxi eskatzen duen nire amak niregandik. Baina, egia esan, berak daki eta nik badakit egia. Niregandik zerbait itzela espero duela. Mamik, arimaren askapenaren bidetik ibil nadin espero du. Bere bizitzan harmonia miragarria ikusten da. Ikuspuntu mundutarretik, bere bizitzak esaldi hau gorpuzten du. Besteentzat bizitzea da egiazko bizitza. Baina, aldi berean, arima purifikatzeko espiritua beti zebilen bere barnean. Balore moralak irakatsi zizkigun txikitatik. Geroago nire 2 alabei balore berdinak irakatsi zizkien. Bere babespean, errainen nortasuna ere loratu zen. Eredu bat izan zen bere iloba guztientzat. Beti esaten zuen seriotasunez. Gaizkiari buruz hitz egiteak gaizkia zabaltzen du. Horregatik, ongiari buruz hitz egiteak bakarrik itzali dezake gaizkia. Amaren izaera gogoratzean nire aizpak Iranek dio. Ama beti egon zen besteen kontuetatik urrun. Irakatsi zigun nirea eta zeurea, bereizteak ez duela ezertarako balio. Ikasgai hori da gaur gure ondare preziatua. Gizartean errespetua izateko arrazoia. Batasunean sinesten dugu, inoiz ez liskarretan. Amak, balore espiritualak eman zizkigun gure arima purifikatzeko. Jaiotza eta heriotzaren sufrimenduetatik aske izateko. Data, 2022ko apirilaren 26. Ez zuen gauza materialik nahi bere seme alabengandik. Egia aurkitzea eta jakinduria lortzea nahi zuen bakarrik. Amaren maitasuna maizu handien grazia bezalakoa da. Izaki guztiak zoriontasunera inspiratzen dituena. 2020ko apirilaren 26an ama joan egin zen. Garai zaila izan zen pandemia betean. Harrezkero, eguneroko irakurketa kolektiboaren tradizioa sortu genuen. Eta tradizio horrek harrotasunez jarraitzen du gaur egun ere. Ordu hau amaren azken dezioari eskaintzen diogu. Kiranek, Shobaak eta Ratxnak tradizio hori elkarrekin mantentzen dute. Gaur, nire amaren oroimenari errespetuz makurtuz, kontakizun hau berriro partekatzen dut. Rajesh Jik bere amari egindako hitz eskaintza entzun berri duzue. Inoiz gelditzen ez den tradizio bizi bat. Egiazko maitasuna arimaren goratzean datza. Gaur egun ama ez dago gurekin fizikoki. Baina familiaren otoitzak bere dezioa beti bizirik mantentzen du. Ongi aukeratzea da amari egin dakiokeen omenaldirik zintzoena. Gaur, bihotza astun dugula partekatzen dugu. Rajesh Jiren aizpa txikia, Shoba Ji, 2026ko urtarrilean joan zen. Amaren bidetik betikotasunera joanez. Gure doluminik sakonenak alaba bikain honentzat ere. Hau izan da dena gaurkoz. Eskerrik asko.